por dar una pincelada final, Aitor, de ciberseguridad, una vertiente más tecnológica, aquí le llamé al pobre, casi recién venido de San Francisco. Adelante. Vale, muy bien. Oso kaixo, egunon, ¿me oye bien? ¿Entzuten nauzue? Vale. Ni Aitor Gurrieta naiz, eta ikerlango zibersegurtasuna plataforma digitaletan taldea eramaten dut, vale? Bertako arduraduna naiz. Gaurko txarlan saiatuko naizena da zueri pixkat esplikatzen gure ikuspuntutik, ikerlanen ikuspuntutik, zeintzu diran enpresen edo produktuak egiten dituzten, IoT gailuak egiten dituzten, industria gailuak egiten dituzten enpresen beharra zeintzu diren gurekiko, edo zergaitik etortzen diren guregana, zibersegurtasun lanak egitera edo proiektuak aurrera eramatera, bale? Handikan urte batzutara, elektronika zertzen ari hasi zen, bai automatizatzeko eta bai ere produktuak, produktu hobeagoak egiteko. Eta gero, azkenengo urte hauetan, digitalizazioa dela eta produktu hauek konektatzen hasi zaret, ezta? Produktuei konektibitatea ematen, internetera konektatzen, datuak bidaltzeko edo baita ere remotoki konektatuak izateko, bale? Orduan, zer gertatzen da, azkenean, pauso guzti hauek egin dutena da, zibersegurtasunaren arazoa biztaratzea, lehen, gailu hauek ez zeuden inora konektatuta, edo asko jota enpresa barnean zeuden konektatuta, baina gaur egun kanpora konektatzen dira, edo sareko beste, edo enpresa bertako beste sistema digital batzuta esan dezakegu, IT saretara gehien bat, bale? Orduan, zer gertatzen da, azkenean ikusten duguna da, zibersegurtasunak gero eta garrantzi gehiago daukala, eta 3 faktore nagusiengatik etortzen dirala, edo enpresek zibersegurtasuna nahi dutela landu euren proiektutan. Bat, eta lehen nire kideek lehen ere aipatu dutenak, edo 3 aipatu dute, gehien bada, euren bezeroek eskatzen dietelako normatiba edo estandar batzuk betetzea. Bai sektorean gatik, bai energia sektorean, edo medikuntza sektorean, edo automozio sektorean. Hau da benetan, gaur egun, enpresak zibersegurtasunan gauzak edo gaiak lantzera bultzatzen duen arrazoi nagusiena. Bigarrena izango zen, enpresak berak usten duelako beraien produktua seguruagoa egiteak lagundu dezakela kompetentziarekiko diferentzia bat egiten eta produktu gehiago saltzen, eta gero azkenengo izango zen, eta hau gutxiago ikusten duguna da, enpresak usten duelako, edo apostu egin duelako, zibersegurtasun teknologietan euren produktu edo zerbitzuak hobetzeko. Hau da, adibidez, makinen kontuekin, pay per use edo esaten dana, azkenean, horren azpitik, teknologia seguruak erabili, produktu eta zerbitzu berriak egiteko. Guztiontarako guk usten duguna azkenean da, zibersegurtasuna ez da, egun baten esartzen den gauzatxo bat, edo produktuari gehitzen zaion geruzatxo bat, eta betirako azten naizela. Azkenean hau, egunero lantzen joan behar den gai bat da, eta horregatik ikusten dugu azkenean zibersegurtasuna produktuaren biziziklo guztien landu behar den gauza bat da. Bai, diseinutik hasten, azkenean produktuaren diseinua edo PCB, edo denaradakoak era seguruan diseinatzen, ondoren fabrikazio eta industrializazio prozesu seguruak egiten, ondoren gailua, behin operazioan dagonean edo esaten dugunean, gailua monitorizatu eta gailu hau eguneratu alizatea, aurkitzen diren adultasunekiko, eta ondoren, dekomision eta rekomisionak ere ondo gauzatu alizatea. Hau da, gailuaren factory reset ondo egitea, eta baita ere, gailuak izan ditzazken konektibitate konfigurazioak lainoarekiko, ondo esartzea ere. Eta nik uste dut horrekin amaitutzat emango nula txarla. Eskerrik asko.